Ur ikasten. Kaixo Ur! Uda heldu da! Hau poza! Ze ondo! Uda oso divertigarria da! Eta gainera, oporrak ditugu! Hondartzara edo parkera joan gaitezke, eta primeran pasa dezakegu lagunekin kirola egiten. Zure mundu magikora joan nahi duzu udan egin ditzakegun kirolak ezagutzera? Zuek ere gurekin etorri nahi duzu, Ederki! Hiru arte zenbatu behar dugu urren mundu magikora bidaiatzeko. Zenbat ezagun denok batera! 1, 2, 3! Ongi etorri urren mundu magikora! Udan kirola egitea oso divertigarria da. Eta udako kirola asko daude. Niri gehien gustatzen zaidan kirola urpean igeri egitea da. Itsas azpian mundu sekretu bat dago. Eta guk mundu hori esploratu dezakegu. Bertan bizi diren animaliak eta landareak oso politak dira. Marrazkian, pertsona bat urpean igeri egiten ari da. Baina gauza batzuk kolorerik gabe daude. Guk margotu behar ditugu. Zuen laguntza ere beharko dugu. Lagunduko diguzue? Primeran! Az gaitezen! Itsasoko ura kolorerik gabe dago. Ze koloretakoa da itsasoko ura? Itsasoko ura ez da horia. Saia gaitezen berriro. Zuen laguntza behar dugu. Ze koloretakoa da itsasoko ura? Hori da! Itsasoko ura urdina da. Itsasoan, itsas izar asko daude. Baldakizue ze koloretakoak diren? Hori da! Itsas izarrak gorriak dira. Eta begira, urpekariak arrainak aurkitu ditu. Ze kolore erabiliko dugu arrainak margotzeko? Bai, horia erabiliko dugu. Arrainak polit-politak dira. Wow! Primeran aritu gara jolas honekin. Goazen hurrengo jolasarekin. Ur ikasten. Begira, Ur! Haurrak voleibolean jolasten ari dira hondartzan. Ze divertigarria! Eta gu, ikertzailea izatera jolastuko gara. Lehenik, marrazkian zenbat haur dauden zenbatuko dugu. 1, 2, 3, 4. 4 haur daude marrazkian voleibolean jolasten. Eta primeran pasatzen ari dira. Orain, marrazkian zenbat baloi dauden zenbatuko dugu. 1, 2. 2 baloi daude marrazkian. Azkenik, marrazkian zenbat karramarro dauden zenbatuko dugu. 1, 2, 3.
Marrazkian 3 karramarro daude. Ara! Karramarroek alde egin dute! Guau! Ikertzaile bikainak izan zarete! Udan gure lagunekin voleibolean jolastea oso dibertigarria da. Goazen azkenengo jolasarekin. Ur ikasten. Guau! Hau poza! Puzzle bat egingo dugu. Zuen guztion laguntza beharko dugu. Pieza honek karratu forma du. Puzzlean jarriko dugu. Ikusten alduzue bere lekua puzzlean? Guau! Hori da! Hementxe doa pieza hau. Pieza honek zirkulu forma du. Ikusten alduzue bere lekua puzzlean? Bai! Beste pieza honek lauki zuzen forma du. Non jarri beharko dugu? Bai, hau da lauki zuzenaren lekua. Azken pieza horrek triangelu forma du. Jar dezagun puzzlean. Guau! Puzzlea osatu dugu! Neskato bat dago surf egiten. Voila! Olatuak erraldoiak dira. Surfa oso kirol polita da udan egiteko. Baina kontu handiz ibili behar da olatuekin. Puzzle hau zuekin egitea oso dibertigarria izan da. Hainbeste jolastu eta ikasi ondoren, hurren gelara itzultzeko ordua iritsi da. Primeran egon gara gaur, udako kirolei buruz ikasten. Eta gogoratu, kiroletan ez gara azkarrenak edo indartsuenak izan behar. Egin behar dugun gauza bakarra ondo pasatzea da. Mil esker zuoi guztioi zuen laguntzagatik. Laster arte! Gukapi.